Kultura guztion eskura deitu dugu egitasmoa, BBK Fundazioaren eskutik eta bidelagun daukaguzala martxan ipini duguna, eta interesantea eta garrantzitsua da egitasmo hau, ze kultura gaitasun diferentea daukiezen personei eruan gora dautzago, irisgarriagoa egin, erakargarriagoa egin, eta Eurepe Durangoko azoka kulturaren plaza da, eta gura duguna da magia honetaz busti daitezela Eurepe bai, eta disfrutatu dagila Eurepe bai, euskal kulturak emon aldeuzien guztiaz, eta horregaitik da importantea egitasmo hau. Gaur egin dugunarekin, egin gura duguna da diagnostiko erreal bat, bisita gidatuak horretarako antolatu duguz. Euren begietatik, euren esperientziatik, azoka ikusi dagien zer dan, azoka bizi euren eratara, eta esan deizkuela zertan utz egiten dugun, edo hobeto esan da, zertan hobetu geinken eta zertan egokitu geinken guk azokaren jarduna, eurek be, euretara kultura eroateko. Bueno, guk biziki dantza egitasmoa abian daukagu, nagusiki errenterian, kukai dantza erresidentea den Niesen kulturgune horretan, baina bestelakotan, adibidez, Victoria Eugenia Antzokian ere bai, garatzen ditugun proiektu ezberdinetan barneratzen dugu, ezta? Guretzako dantza integraziorako motore importante bat izan lehike, ez da zerbitzu bat soilik kolektibo konkretu batzuei eskaintzen zaiena, baizik eta deialdia gizarte osoari egiten diogu. Horrela, integrazio benetazkoa gertatzeko, ezta?